Zatoz zeruko jaunona, zatoz gu salbatzera. Zatoz zeruko jaunona, zatoz gu salbatzera. Amudegu pekatua, amu zabarkeria, etzazula galbide. Herria, zatoz zeruko jaunona, zatoz gu salbatzera. zatoz zeruko jaunona, zatoz gu salbatzera. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, zenideok abendualdian Jaunaren etorrera gogorazten dugu eta haren etorrera berria prestatzera egiten zaigu dei. Presta dezagun gure bihotza Jaunari ongi etorria egin ahal izateko. Jesus Jauna mundura gu salbatzera etorria, erruki Jauna. Jesus Jauna, Espiritu Santuaren graziaz etengabe geurekin zaituguna, Kristo erruki. Jesus Jauna, gure egintzak epaitzera egun batean etorriko zarena, erruki Jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko gure Jauna, egizu itxaron dezagula erne zure seme Jesukristoren etorrera, etorri eta atea jotzean, otoitzean gogotzu aurki gaitzan eta haren gorezpenetan alai, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Isaiasek Amosen semeak Judaz eta Jerusalemez izandako ikuskaria. Azken egunetan Jaunaren etxea dagoen mendia, beste mendiak baino gorago ezarriko du Jaunak. Beste mendiskak baino gorago. Ara joko dute nazio guztiek, eta herri asko joango da bertara esanez. Zatozte, igo gaitezen Jaunaren mendira, Jakoben jainkoaren etxera, berak erakutsiko dizkigu bere bideak, eta gu haren bide zidorretan ibiliko gara. Ziondik aterako baita legea, eta Jerusalemdik Jaunaren hitza. Berak epaituko ditu nazioak, auzira ekarriko ditu herri guztiak, eta golde bihurtuko dituzte ezpatak, eta igitai lantzak. Ez du herrik herriren aurka ezpatarik jasoko, ez dira gudurako berriz trebatuko. Zatoz, Jakoben herri, gabiltzan Jaunaren argitan. Jaunak esana. Goazen pozik Jaunaren etxera,
goazen pozik jaunaren etxera. Ura poza nerea esan zidatenean, goazen jaunaren etxera. Ona orain nere oinak zure ateetan Jerusalen. Goazen pozik jaunaren etxera. Ara igotzen dira leinuak, jaunaren leinuak, Israelen lege denez, jaunaren izena gorestera. Han daude ezarriak, auzimaiak, Daviden jauregiko maiak. Goazen pozik jaunaren etxera. Neure zenide eta lagunen izenean ere, audiot, pakea zurekin. Jaunaren gure jainkoaren etxeagatik, zoriona eskatzen dut zuretzat. Goazen pozik jaunaren etxera. Aleluia, aleluia. Zatoz guazkatzera jauna, gure jainkoa. Erakutsi aurpegi argia, salba gaitezen. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesus Kafarnaun herrian sartu zelarik, erromatar ehuntari bat etorri zitzaion, arrenka esanez. Jauna, elbarri eta oinazetan dago nire morroia etxean. Jesusek esan zion, joan eta sendatuko dut. Baino, ehuntariak erantzun zion, jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko. Baino ezazu hitz bat eta sendatuko da nire morroia. Nik ere neu besteren menpean egon arren, soldaduak ditut neure mendean eta bati joateko agintzen badiot, joan egiten da. Beste bati etortzeko agindu eta etortzeen. Eta nire morroiari zerbait egiteko esan eta hala egiten dut. Hori entzunik, harritu egin zen Jesus eta ondoren zetoskienei esan zien. Egia esan, Israelen ez dut inorengan aurkitu horren besteko sinismenik. Eta hau diotzuet, asko etorriko dira sortaldetik eta sartaldetik, eta zeruetako erreinuko mailan eseriko dira, Abraham, Isaac eta Jakobekin. Jaunak esana, abendualdiari atzo hasiera eman genion eta gaurko evangelioak dakarkigu ehuntari erromatarronen eskaera Jesukristori. Morroi bat zuen etxean gaixo eta Jesusi beraz sendatzeko eskatzen dio. Eta Jesusek ehuntari erromatarron honetan bere fedea aldarrikatzen du, ez? Eta ipintzen digu guztiontzat ejemplu bezala, ez? Goratzen du, ez? Gizon honen fedea, ez? Sinesten duelako jainkoaren Jesusen hitz batekin ja bere morroia sendatuko dela. Eta abendualdiaren ateetan eta hasieran baitere guk jainkoari hauxe bera eskatu behar diogu, ez? Fede hau eman diezaigula abendualdiaren ibilaldi honetan indartu dezala gure fedea, sendotu dezala gure fedea. Eta fedea zer da? Ehuntari erromatarro honek agertzera ematen digu zer den fedea, ez? Fedea da maitasuna, apaltasuna
eta beharra sentitzea gure bizitzan. Uste, hiru hitzoietan laburbildu dezakegula eguntari erromatar honek agertzera ematen digun fedea, ez? Lehendabizi maitasuna. Gizon honek dudarikan gabe gentila zan, etzen gizon zinesduna, baino maitasuna bizi zuen. Ze erromatar eguntaria izanik morroia zituen, eta morroiak ez ziren berarentzat edozein pertsona bere zerbitzura zituenak eta geixo gelditzen zirenean baztertzen zituenak, baizik eta morroi hura maite zuen, eta beraz gizon ona zen. Gizon ona zen. Morroiak ongi tratatzen zituenak eta beraien ona nahi zuenak, beraz gizon ona zen, maitezuna zen. Eta batek maite duenean eta horrela bizi denean, besteen ona eta besteen zerbitzura dago. Gila da, morroiak bere zerbitzura zituela, baino bera ere besteen zerbitzura zegoen, besteen ona bilatzen dago. Eta hori dudarikan gabe fedea da, ona izatea, gizon ona izatea, pertsona ona izatea. Baino baita ere esan beharra daukagu ez dela nahikoa fedea izateko, ona izatea. Askotan guk hori esaten dugu, ez? Jendeari buruz hitz egiten dugunean. Bueno, ez dauka federik, jainkoan ez du zinezten, baino pertsona ona da. Bueno, ongi dago ona izatea. Eta ona izan behar da. Baino ez da nahikoa fedea izateko. Fedea beste gauza bada, ona izateaz aparte, zenturia erromatar eguntari honek agertzera ematen digu, bere ontasunak ez ditula gauza soluzionatzen, eta ezin ditulatena soluzionatu. Eta rekonozitzen du beharra. Bere morroiaren gaixotasunean, berak ikusten du, berak ezin dezakela zer egin. Orduan, jakin du Jesukristo dagola zerbait egin dezakena. Eta beraren gana jotzen du. Eta jotzen du apaltasunez. Bera etzen judutarra, bera gentila zan, eta Jesusen gana dijoa, judutarra baten gana, laguntza eske. Hor ikusten da bere apaltasuna. Ez zaio inporta, apaltasun hortan apalizatea. Eta Jesusen gana jotzen du apaltasunez, beraren gana laguntza eske. Eta bestaldek agertzen ematen du behar bat, hori da fedea. Fedea da apalizatea, ez pentsatzea geuk dena posible degula, geuk geure bizitza aurrera eraman dezakegula geure kasa, apaltasunak eramaten gaitu, jakitera gutxi gerala, txikia gerala, gauza gutxi gerala, eta horrek eramango gaitu jainkoaren gana, jainkoaren handitasunaren gana, eta gero beharra sentitzea, behartxu gerala, hau da beharrean gaudela behin eta berriz. Jainkoaren laguntzaren eta mirarien beharrean gaudela gu ere. Hori da fedea. Eta importantea da, abendualdi hontan horrela hastea. Apaltasunez eta behar dugula, jainkoaren graziaren beharra daukagula, bere errukiaren beharra daukagula, bere maitasunaren beharra daukagula. Eta eskatu, apaltasunez eskatu beharra diogula jainkoari. Eta jainkoak mirarik egin ditzazkela gure bizitzan. Guk ezin dezakeguna egin jainkoak egingo dula. Eta hori esatea, eskatzea jainkoari apaltasun horrekin. Bueno, eskadi ezaiogun, jainkoari eman diezagula apaltasun hori eta humiltasun hori jainkoaren gana jotzeko gure beharretan. Hala izan dadila. Zenideok, erromatar eguntariaren gana aurkitutako sinismena eta konfidantza garaipatu duen Jesusen bitartez egin diezaizkiogun aitari eskari hauek. Bere jauna noiz etorri zain biziden kristau elkartearen alde, jainkoaren salbamen asmoa herri guztiei jakineraz diezaiela, eska diezaiogun jaunari, arraza naiz mintzaera, naiz kulturagatik edota atzerritar izateagatik baztertuak daudenen alde,
Jainkoak nahi bezalako senitartea egitea zaila gaitezela denon artean eska diezaiogun jaunari, gure parrokietan, taldeetan eta kristau familietan jakin dezagula elkarteak behar duen apaiz zerbitzurako deia eta eskaintza gaztei egiten eska diezaiogun jaunari, Eukaristia honetan bildu garen alde eta gure parroki osoaren alde jaunaren zain bizitzeak bake bila ibiltzera eta zenideen zerbitzura bultza gaitzala eska diezaiogun jaunari, Jainko aita zure salbamen asmoa gizon emakume guztien onerako bete dadin nahi duzu. Entzun gure eskaria palaketa egin gaitzatzu zure asmo horren aldeko langile. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedinkatua zu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekartizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekartizugun ardo hau matzondoaren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna zure esku zabaletik hartuta dakaski zugun doainak, egizu ogi ardo hauekin, oraingo bizitzaldian ospatzen dugun Eukaristia zure erospenaren betiereko sari gertadakigula. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jaunai eta guztizantu jainko algusti beti ereko horri, Kristo gure jaunaren bitartez. Bera behin apalik etorri zen gizon egina, betidaniko zure asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten dugun zaria. Horregaitik aingeru eta goiengeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, gure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Iren guztien jainko jauna, Osana, Osana, Osana zeruko hienetan. Zerulurrak beterik dauza zure bizdirak. Osana, Osana, Osana zeruko hienetan. Jaunaren izenean datorrena, Osana, Osana, Osana zeruko hienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri.
Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango den. Era berean, alondoan, kaliza harturik zere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza da eta, tunberri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizu, zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu. Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, pizteko itxaropenean. Izango goan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco Aita Santuarekin, Josinazio gure gotzainarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan dugu Gregori, eta hildako guztiak ere. Aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren gu guztiok betiko bizia irits dezagun, Jesukristo Angoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jangoiko Aita Algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz beldurgabe esan dezagun. Gure Aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei.
da zure gogoa den bezala emaiozu Elisari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta dietan, jaunaren pakea beti zuekin, Angoikoaren bildotza, zukentzen dezun munduko pekatua, erruki jauna. Angoikoaren bildotza, zukentzen dezun munduko pekatua, erruki jauna. Angoikoaren bildotza, zukentzen dezun munduko pekatua, emaiguzu. Ona hemen, Angoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak, jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazu bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Honegin diezegula jauna orain ospatu dugun sakramentu honek eta egizu mundu honetako gauza ieskorren artean, erromes gabiltzanok zeruko ondasunak maite ditzagula eta horietan jar dezagula geure bihotza. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedeinka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean,